zer moduz, maitea? Da zizpeatuta, hau ezin da saldue. Garaiztitxu dela esaten didate denek, eta ja arrazoi dutela pentsatzen hasia naiz, Martin. Jarrera horrekin naiz harritzen esaltzea. Oso zurrun jartzen zara. Usatu egiten dituzu bezeroak. Gustura ikusiko zintuzket diplomazianan eta retorri zaizkidan elementuekin? Itxegite erreza da, Martin. Itxegin baino gehiago liguratu egin behar di. Arrapatu, Marta, arrapatu. Ai. Eta zugorretan barkatu baina... Hor daukazu beste bezero bat. Segi plazara, artista. Kasi, eh? Eso izan! Eso, motai! Ni Martin naiz. Poste, nahu gusatzi egin. Egoen horroan beko nauzia. Bueno, nauzi edo. Oso altzaila. Bai. Toki dotorea. Bai, ez da? Bai, pentsatzen nian. Lokal aparta da, alta merke. Hori baldin bago, eh? Hori baldin bago, hori garte, bientzako, eh? Ba... Zema, hori egin, pa? Boste o mila euro. Boste o mila euro? Bai. Boste o mila pesta izango de. Pesta izena, nun bizigia. Hau oso garezti, eh? Hau, erosti. Boste o mila euro garezti eritzen zaizu. Izen gazte, pa, boste o mila euro. Hau, eze txiki, eh? Zen metro katara duk, bueno, hau, eh? Edarra dek, nik ez zian, zerretu, baina, boste o mila euro haitxurez nik olako ez eskurbin, boste o mila euro kiu alde mani ju. Ikazu jenzo, nina atorriko bazarrakik, eh? No, nahi iritzen zait olako lokal bat, ez tala garezti, boste o mila euroan, komunak eta ikusia ditzezu. Bai, ondo, korpe gire, bastante zikina bat, baina... Bueno, zikina. Korpe gire, eh? Bueno, baina berriak, osea, zan nahi dut... Bai. Baina garezti, eh? Garezti, hori etxen ikasita etorri zea, oze? Ez, amen, nik olako numero ez dira, haitxu, nintzen gero, bazarrakan hau, baina... Garezti, bueno, ez dakipaz esan, sentitzen dut, baina... Bueno, beste bat egozten baldin baik, suerte, ez tia beste dezio, urru marte mutai. Bai, garezti. Io, garezti, behin izan da nahiko ez aldaba. Garezti. Ze, aita, garezti txoaz. Oso, garezti, hau ez zen garezti, dut zen marta zarri non del domo tope guzkia, mutai, alde ambiti, txea, Ikasi! Ja. Oida liguratzeko maixutasuna gizona. Artista bat egin zaude, eh? Irrati hau txita, ontan hasi beharko zenuke. Ala, zuk oraindik iskalierretakoa, eh? Eta zer, denak horrelakoak izan dira? Ta okerra hauak ere, bai zeuz dezu. Okerra hauek?